pasaden 2018ko abuztuen 30ean gaueko 8 inguru Muara elkartea eraso bat jasan zuen. Kotxe bat pasa zen, kotxetik pertsona bat atera, kotxe gainean jarri, eta Muara elkartean aurrean zegoen ikurrina zintzilikatu zen eta puskatu zuen eta eman zuen. Bizilagunek abisatu zuten Muara barruan zegoen jendeari, eta azkenean lortu zuten erasotzailearen automobilaren matrikula hartzea, argazki pare batekin. Gero handik egunetara enteratu ginen, erasotzailearen autoa Espainiako armadaren autoa zela. Eta bueno, gero ja jakin genuen tipua bere burua hartu zuenean, tipua erasotzailea militarra zela, espainol militarra zela. Euskal Herria Bildun, jakin izan genuen abenduan ala urtarrilan, irailan gertatutakoa, eta eraso horren atzean militar bat zegoela jakin izan genuenean, erabaki genuen interpelazio bat egitea kasu honetan senatuan. Nik aurkeztu nuen idatzizko interpelazio bat gobernuari, hainbat galderekin, non galdetzen genion gobernuari, ea armadako militar hori garai hartan, hemen komandantzia honetan baldin bazegoen adskritoa, lanean, era berean galdetu genion gobernuari, ea zenolako neurriak hartuko dituen pertsona honen aurka, eta etorkizunean berriro gerta ez dadin. Eta era berean galdetu genion, eta lehen aipatu duten bezala, azkenengo urteetan beste eraso batzuk egon dira Muara elkartearen aurka, eta ea ikerketarik egin duen, eta ea egia den, edo aukera bezala, ea komandantzia honetan dauden, ala egon diren pertsona batzuk, zerikusia daukaten eraso horiekin. Eta gertatu zena zen, otsailean Pedro Sánchezen gobernua bertan bera geratu zela, eta idatzizko galdera hauek erantzun gabe geratu zirela, eta horregatik hurrengo astean bertan berriro ere aurkeztuko ditugu, ea honetan gobernuak erantzuten duen. Besterik gabe jarraituko dugu eta nola ez, eskatzen behin eta berriro, bai indar polizialak eta bai ejerzitoa Euskal Herritik joan daitezela, zeren herri honetako gehiengoak ez ditu nahi eta gainera ez ditugu behar.